zizara pasatu, bale? Urdina hortik aurrera, bai? Bolari gabe gelditzen dana, kanpotik irten, bai? Bale, bolari gabe, altxatu eskua, jarri seguroa, jarri txupetea, ez hortik, behiko aldetik, sare atzera. Orain eskerretara hartu, eskerretik. Hortik, oso ondo. Altxatu eskua. Bale, urdina, ezin zara pasatu, Atzera egin, pasatu zarela, bale? Atzera egin, venga, korrikan. Zer? Bai, bera, bolarik ez dauke bolaik. Ez, bolari gabe dau. Bueno, antes, vete hartu bia. Bai. Guarda!